Gure single berrirako prestatu dugun Zoratzen bideoklipa nahi nizuke aurkeztu. Ia gustoko duzuen eta zuek ere pixka bat zoratzen zareten. Eta bueno, besterik gabe, guretaz berri gehiago jasotzeko, gure Instagrameko kontua urbeko/musikak, edo zuzenean gure webetik, urmusikak.eus. Zaindu. Zortzerak dira eskieretatik bera danoan eure gauzak hartuta azkar presaka bidea astera noa ateak eta itxita berriro ere gora noa burua azkuta. Nafarroako bertsolari txapelketa finalean kantatu duen emakume bakarra izan da eta Estitxu Arozena Albizuk jantzi dio txapela. Hain zuzen duela 26 urte bertsolari txapelketa bat irabazi zuen lehen bertsolari emakumeak. Bide luzea egina du Arozenak bertso irakasle gisara ere. Finalaren aurreko pronostiko guztiak hankaz gora jarri zituen saioa Alkaiza Iruindarrak bere lehen finalean. Ariketa guztietan langile begirada zorrotzarekin kokatu nahi zuen tokian kokatuz eta oholtzara interesatzen zitzaizkion ikuskerak igoz. Buruz burukora saioa eta eneko lazkoz pasatu ziren. Ireki samarra zegoen kontua puntu gutxiren barruan geratu baitziren Lakotx Soto eta Joanes Ilarregi. Baina Alkaizaren izena seguru samar ikusten zen saioan egin zuen lana ikusita. Arratsalde-on guztioi, izaban hasi zuen bidea aurtengo Nafarroako bertsolari txapelketak urrian, eta Tafaian, Zangoza, Doneztebe, Altsasu, Berriozar eta Leitzatik igaro ondoren, Iruñean amaitu da bart. Txapela jantzi ondoren, honela kantatu du azken agurra Alkaizak bazterretara keinu eginez. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera, euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Mundua ederragoa da hurbilduz bazterrera. Elurra nonai, Kazkabarra, Ibaiak gainezka, azaroko azken asteburuak horixe utzi digun, eta antzeran hasi da astea eguraldi, iragarpena bete da, eta aurre ikusita zegoen bezala lehenengo elur malutak izan dira Euskal Herriko hainbat txokotan, euri zaparrak ere mardulak izaten ari dira, Gipuzkoan eta Bizkaian batez ere. Kadagua, Deba eta Urumea horiek dira astelehen goizaldean larritasun handiena eragin duten. Ibaiak izan ere gainezka egin dute, Balmasedan eta Galdakaon eta Mendaron, Hernanin eta Astigarragan. Errepidetan ere arazo ugari eragin dituzte Uholdeek eta Luiziek, Nafarroan eta Araban berriz, elurrak sortu ditu arazoak. 10 zentimetro elur egin zuen atzo Iruñean, eta horrek traba egin zuen hainbat errepidetan elurra urtzen hasi da gauean, eta orain ibaiei begira daude larrialdi zerbitzuak.
Ipar Euskal Herrian ere lurrak eta euriak arazoak eragitea aurre ikusi dute, eta Pirinio Atlantikoetako prefeturak abisu horia ezarri du euriagatik eta alerta laranja elurragatik biharko eguerdiko 12 arte. Bestelakoan COVID ziurtagiria hainbat establezimendutan sartzeko derrigorrezkoa denetik, lehen asteburua igaru dute Nafarrek larunbataz geroztik Nafarroan COVID-19 ziurtagiria eskatzen ari dira 60 lagun baino gehiago sartzen diren jatetxetan, gaueko ostatu eta dantzalekuetan, eta janedana baimendurik duten 1000 lagunetik gorako ikuskizunetan. Diskoteketan nola larunbatean atezainak zeuden, Nafarroako jatetxeetako atari Iruñeko Olaberri erretegian esaterako jendeak hala ere, prest zeraman pasaportean, gehienek sakelekoan erreserma batzuk bertan behera gelditu ziren, beste batzuk murriztu. Nazioartean berriz, Europako 6 herrialdetan atzeman dute dagoeneko aldaera berriaren kasuren bat. Japoniak eta Israelek mugak itxi dituzten, eta Marokok eten egin ditu hegaldiak G7koek ezoiko bilera egingo dute gaur, aurrera begirako neurriak hartzeko. Osasunaren mundu elkarteak berriz kritikatu egin du mugak itxi eta hegaldiak eten izana, baina aldi berean osasun neurriak zorrozteko eskatu du. Aste bat betetzear da Hego Afrikak COVID-19aren aldaera berri bat atzeman zuela jakinarazi zuenetik, eta dagoeneko mundu osotik zabaltzen hasia da. Europan 6 herrialdek baino gehiago atzeman dituzten aldaera berriaren kasuak besteak beste, Herbehereek, Belgikak, Frantziak edo Portugalek. Kontinente zaharretik kanpo ere agertu dira kasuak, esaterako Israelen eta Kanadan. Mugak itxi dituzten estatuetako 2 izan dira, Japonia eta Israel. Marokok berriz, eten egin ditu Europa eta Afrikako beste herrialdeetarako hegaldiak. Datozen orduetan neurri murriztaile gehiago espero dira, izan ere G7ko kide diren estatuek ezohiko bilera dute egiteko gaur pandemiaren inguruan. Gurera bueltan gaur ireki dute Durangoko azokaren 56. ediziorako izen ematean. Aurten aldez aurretik eman beharko da izena Landako gunean eta Plateruenan ahotseneko kontzertuetan sartu ahal izateko. Aurrez aurreko azokari eusteko Gerediaga elkarteak eta Durangoko udalak iragarri zuten osasun neurriak indartu egingo dituztela. Sarrera librea mugatzea erabaki zuten. Landakon 1200 bisitari egon ahalko dira aldi berean, ordu erdiko tartean. Egunero 5 txanda egingo dituzte goizeko 10 eta arratsaldeko 8 bitartean. Plateruena antzokian 50 kontzertu izango dira, abenduaren 4tik 8 eta horiekin gozatu nahi duenak tokia hartu beharko du azokaren webgunean bertan. Plateruenan ez dute ostalaritza zerbitzurik eskainiko. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko, kiroletan Odei Ezpeleta Bihurrin, 22 urteko eibartarra da lehen mailako Euskal Herriko aizkora txapelduna. Bart eskuratu du txapela Tolosako Beotibar pilotalekuan Xabier Zalduari aurre hartuta. Minutu eta 37 segundo gutxiago behar izan ditu lanak amaitzeko. Ondo aritu da Ezpeleta laukana erdiko 60 ontzako 4 enbor eta 4 onbiko moztu behar zituzten eiakideek eta txapeldunak 44 minutu eta 40 segundo behar izan ditu horretarako. Bada asteleneko lerroburuak ala, heldutik ez daiogun eguneko argazkiari saioa Alkaizak irabazi du 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketa, beraz ikus ditzagun jarraian atzoko irudiak. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera. Euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra transa, marika eta boiera.
ez bitarra, kuirra transa, marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Horrez gain, Nafarroatik ere osasun egoera dela eta Tortxurroken 25. edizioa bertan bera geratuko dela, iragarri dute antolatzaileek. Pasa den ostiralean hastekoak ziren. Abenduaren 18-rako iragarrita zegoen Tortxurrok muntatzeko lanak. Alta horren ordez, agerraldia egin zuten Iruñeko katakaraken. Osasun egoeraren inguruan hartutako neurriek sortutako ziurgabetasunaren ondorioz, Tortxurroko 25 bertan behera uztera behartuta daudela iragarri zuten antolatzaileek. Gaineratu zutenez ez dago argi zer neurri ezarriko diren datozen asteetan eta esjakintasun horrek Tortxurrok erabat hipotekatzen du. Gaur ez genuke hemen egon nahi. Ordez, ikus-entzunezko produktu bat egin genuen. Eta erlojuaren kontra lanean jarri genuen posible egiteko. Ekonomikoak ez dira desagertu. Beraz, argi izan genuen. Aukera zegoen, osasun agintariek baimentzen zuten eta Tortxurrok bere ohiko formatuan egin behar genuen. Eta hurrengo urterako, alba dugu behintzat, gida eta aurkezten dizkizuegu. Horretik aurrera, promozio eta hainbat produktu berri ere egonen dira. Bestaldetik, ekonomia arlora hurbilduta gehiengo sindikalak deituta asteazkenean abenduaren batean manifestazioak izango dira Euskal Herriko hiri eta herrietan. Hortaz aritzeko Garbine Aranburu Lab sindikatuko idazkari nagusia izan dugu, gonbidatu nagusi gisa eguerdiko magazinean eta halaxe mintzatu da aurre ikuspenez. Guretzako oso garrantzitsua da momentu honetan kalera ateratzea eta garrantzitsua da ere abenduaren bataren bueltan bat egin degula hainbat sindikatuk eta hainbat eragile sozialek, ez? Nik uste jakina dan bezala sindikatu hau maiatzaren bataz geroztik mobilizazio ziklo berri bat martxan jarri behar dela aldarrikatzen ari gara, pandemiaren fase berrian mobilizazio fase berri bat ekin bar genuela esaten genuen eta tartean greba orokorrerako deiare egiten genuen, oso argi izan degulako hilabete guzti hauetan langileen lan eta bizi baldintzetan eragin zuzena izango duten hainbat erabaki hartuko direla, horietako batzuk Madrilen hitz egiten ari direnak. Ordea astelenero legez, pentsiodunak kalera atera dira beren eskubideen defentsan gaurkoan gainera elkarretaratzez gain manifestazioak ere egin dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan, Espainiaraino estatuak onartu berri duen pentsioen erreformaren lehen zatia, gaitzestea helburu Bilbon da Aiara Deurreta lankidea. Euria zarra-zarra baina pentsiodunak kalera atera dira. Gainera gaurkoan pentsiodunek mobilizazioak egin dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta beste hainbat herritan ere. Izan ere pentsiodunek salatu dute beste behin ere haien eskaerak ez direla aintzat hartu eta Espainiako gobernuak abenduaren 2an onartuko duen pentsio erreformaren lehen zatiaren kontra kokatu dira. Bien bitartean Madrilgo gobernuak pentsioak 2021eko batazbesteko inflazioaren araberako igoera ezarri du. Hala, Hego Euskal Herrian, pentsioak 2,5% igoko dira urtarrilean. Hala ere, pentsiodunen iritziz neurri horiek ez dira nahikoak eta horregatik gaurkoan ere kalera atera dira eta Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak berretsi du borrokan jarraituko dutela. Euria txaparra da izugarria egon arren, hemen jendea prest dago, manifa mantentzeko eta plaza elitirkaraino jungo gara, adieraztako gobernuaren delegazio ordezkaritzanen aurrea, gu erabat kontra gaudela proiektu horren, eta simbolikoki ekitaldi txiki bat egingo dugu erakusteko gure retxazo plan proiektu horri. Halaber, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak babesa eman die abenduaren baterako Euskal Gehiengo sindikalak deitu dituen manifestazioei ez da Aiara? Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak babesa eman die abenduaren baterako Euskal Gehiengo sindikalak deitu dituen mobilizazioei. Hala,
Asteazken honetan, etzi mobilizazioak egingo dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan goizean eta arratsaldean eskualdeetan. Gainera, herri mugimenduko hainbat eragileek zein kolektibok bat egin dute sindikatuek deitutako protesta egunarekin. Hala, bai sindikatuek bai eragileek Hego Euskal Herriak bizi duen egoera dela eta ezinbestekoa ikusi dute haien aldarriak kalera ateratzea, lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde. Ostera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileen erdiak baino gutxiagok dute lan hitzarmena eguneratuta. Zehazki 42 soilik, zer da lan harremanen kontseilioaren azken txostenak plazaratutakoa? Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lan harremanen kontseiluaren azken txostenaren arabera, langileen erdia baino gehiagok lan hitzarmena berritu barik dute. 2019an eta 2020an baino gehiago dira. Lan harremanen kontseiluak argitaratu duen txostenaren arabera, gaur egun ia 80.000 behargin ari dira lan hitzarmena negoziatzen. Izan ere, datuen arabera, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako langileen 41,8% dute lan hitzarmena indarrean, eta 48,4% aldiz lan hitzarmena luzatu dute. Bestalde, ia langileen 10% hitzarmenak bertan bera eta estaldurarik gabe dituzte. Gainera, lan harremanen kontseiluak ostiralean jakitera eman zituen datuen arabera, hitzarmena negoziatzen ari diren langileen artean, nabarmentzen dira Arabako metalaren sektorea, Bizkaian ostalaritzakoa eta eraikinen eta lokalen garbiketakoa. Eta Bilboko konexioarekin bukatzeko aiara duela markada bat, ezarritako 2020erako energiaren estrategian, Eusko Jaurlaritzak petrolioaren kontsumoa 9% murriztea jarri zuen helburutzat, baina helmugara iritsita kontsumoa murriztu baino handitu egin da. Garraioaren sektorea bultzatuta lakuak ez ditu helburuak erdietzi. Energiaren euskal erakundeak hilabete honetan argitara atera dituen datuen arabera. Hala, ariketak balio izan du duela 10 urte ezarritako helburu batzuen porrota egiaztatzeko eta trantsizio energetikoak planteatzen dituen zaintasun handietako batzuk identifikatzeko. Energiaren euskal erakundeak hilabete honetan argitaratu du 2020 urteko balantze energetikoa eta ariketak egiaztatu du Patxi Lopezen gobernuak 2011an onartutako 2020erako estrategia energetikoan ezarritako helburu batzuen porrota. Eta nabariena petrolioaren kontsumoari buruzko puntua da, izan ere estrategian onartu zen 2020an petrolioaren azken kontsumoa 9% murriztea, hau da 2010 urtearekin alderatuta. Eta kontsumoa murriztea baino igo egin da. Adibidez, 2019an duela hamarkada bat baino 13,7% handiagoa izan zen petrolioaren kontsumoa. Gainera, dokumentuan nabarmentzen zen ibilgailu elektrikoen erabilera eta errepideko garraioan energia alternatiboak 15% iristea bultzatzeko beharra. Eta 2020an pandemiak eragindako geldialdi ekonomikoa gora bera 9% hasi zen ibilgailuen kontsumoa eta 2019an berriz 22%. Eta ekonomia arloko gaiekin bukatzeko nekazari eta abeltzainak mobilizazioak prestatzen ari dira abendurako. Salatu dute ekoizpen kostuen garestitzak etekinik gabe utzi dituela eta Eguberrien atarian berriro gizarteratuko dute marra gorri guztiak gainditu direla. Energiaren gastuaren garestitza izugarria eragin du ekonomia susperraldiaren eremuak sartu izanak. Pandemiaren gordina atzean utzi eta bihurguneak bihurgune jarduera asko suspertu da mundu zabalean eta testuinguru horretan batek bat erregaiek eta argindarrak gora bultzatu duten nekazari eta abeltzainen ekoizpen gastuan beste sektore askotan gertatu den antzera. Kontua da lehen sektoreko ekoizle ugari krisi betean zeudela prezioen gorakada iritsi aurretik ere eta azken hilabetetan ikusi dute beren bizkar jartzen ari direla esnea, haragia, zituak eta barazkiak ekoiztea gehiago kostatzen den koska horren zaterik handiena. Banaketako erosle handik gehienek ez dizkietelen baino gehiago ordaintzen produktuak, nahiz eta kontsumitzaileek nabaritzen hasi diren,
inflazioaren zama eguneroko saskian. Janariaren katean kate begi batzuek besteek baino zama gehiagori eusten diotela salatzen dute ekoizleek, eta protesten bidez helarazi nahi diote euskal gizarteari egoera bidegabe hori. Politikarloan berriz amaitu da Eusko Alderdi Jeltzalearen 8. batzar nagusia eta Andoni Ortuzar Euskadi buru batzarreko lehendakariak bukaera ekitaldia baliatu du Bart EAJak Madrilen duen eraginkortasuna laudatzeko. Azken bolada honetan eraginkortasun hori txikitzen ari direla diotenen aurrean. Gainerako alderdiak kritikatu zituen Ortuzarrek ere, bere esanetan EAJ agintean ordezkatzeko hemendik 2, 3 edo 8 urterako kontuak egiten ari direlako. Momentu kritiko batean gaudelako, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak zerbait egin badu, hori izan da gure berriak bizi izan dituen momentu kritikoetan asmatzea, gerra garaian, diktadura, transizioan, krisi industrial eta ekonomikoetan, giza eskubideen defentsan, bidearen alderdi zuzenean egon gara beti, bidearen alderdi zuzenean egon gara beti. Herri honek behar zituen erabakiak hartu izan ditugu beti. Orain ere, konfidantza osoekin, orain ere egingo dugu berriro. Gure herriari entzungo diogu eta elkarrekin erabakirik egokienak hartuko ditugu herri osasuntsuagoa izateko, solidariagoa, oparoagoa eta askeagoa, hori da gure meta, askeagoa izatea. Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskadi lideratuko du berriro ere, oraingo honetan ere bai. Ostera, Cristina González eta Mikel Torres izendatu zituzten larunbatean Arabako eta Bizkaiko PSeko idazkari nagusiak urren ez durren. Arabako eta Bizkaiko sozialisten kongresuak egin zituzten 27an eta han izendatu zituzten biak ala biak, ofizialki lurraldeetako idazkari nagusi, 3. Jarraian kongresu bietan izan zen Eneko Andueza, PSeko idazkari nagusia eta hark adierazi zuen, PSE agenda politikoaren erdigunean kokatu dela eta alderdiak garai berri bati ekingo diola gizarte justuago bat lortzeko. Era berean, Jose Ignacio Asensio Gipuzkoako PSeren idazkari nagusiak bere alderdia aldarrikatu du abertzaleen alternatiba gisa Bart, egonkortasunaren eta bizikidetzaren berme delakoan era berean PSE Euskal Ezkerra ezker baliagarria dela eta gobernatzeko prest dagoela esan du. Ez ahaztu, ez dezagun ahaztu. Euskadiko alderdi sozialista garela, Euskadiko ezkerra, edozen beizan euskaldunak. Inork, ez dezala ahaztu, lur honetan denbora gehien daramagun alderdi politikoa garela. Bai, gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira besteak. Euskadiko ezkerra gara, benetazko euskal ezkerra, hitzetik haratago ekintzetara jartzen ditugun gure indarrak. Udaletan, aldundian, gobernuan, edonon, hiritarren benetazko arazoa konpontzen duen alderdia gara. Bestaldetik, memoria historikoa izpide Durangoko emakumeen kartzelan egondako presoak sokadantza hunkigarri batekin omentu dituzte Durangon Ebers ikastetxean egin dute omenaldia, Joseba Sarrionandiaren koplaka bestuta. Ni sarra itxi
Donostiako Altza auzoan berriz Mikel Zabalza omendu dute desagerpenaren 36. urte hurrenean. 36 urte bete dira aste honetan atxilotu zutela 20 egun bere berririk izan gabe egon ostean, Bidasoa ibaian aurkitu zuten gorpua Guardia Zibilak ihesaren hipotesia zabaldu zuen, zantzuek Intxaurrondon bertan torturatuta hil zutela iradokiarren. Aurten Guardia Zibilen grabazio batzuk zabaldu dira norabide horretan, baina kasua oraindik ez da auzitegietan argitu. Sendiak salatu du oraindik ordezkari politiko nagusiek ukatu egiten dutela tortura eta Denis Itxaso Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariari kontuak eskatu dizkiote. Eta gaiz aldatuta, Twitch plataforman jarriko dugu orain arreta izan ere Iruñe Astiz, Arkuso moduan ezagunagoa da sarean. Bera izan da 3.000 Twitch proiektuaren bultzatzailetako bat, eta egitasmoa ezagutzeko berarekin izan da Hamaikako Iruñeko lantaldea jarraian, Arkuso klik batean. Bueno, ni Iruñe dut izena, izen hori jarri zidaten nire gurasoek eta niretzat oso izen polita da. Bakarra, ezakit Euskal Herrian edo munduan beste pertsonaren bat dagoen izen horrekin, eta bueno, Iruñe izena baldin badut ere, ni ez naiz Iruñekoa, ni Barainengoa naiz, hori garrantzitsua da. Baina, bueno, sarean, karo, Iruñe izenak einea duenez, sarean ezin izan nuen izen hori aukeratu, eta horregatik sarean gehiago Arkakuso bezala ezagunagoa naiz. Nik uste dut biak ala biak direla marisaltxerak. Osea, ze nik uste dut, pertsona berdina dira naiz, eta orduan oso argi daukat zer gustatzen zaidan dela. Ni egunerokotasunan barre egitea, hitz egitea eta jatea. Eta horrela transbertsalki ere nik uste dut dela marisaltxerismoaren oinarria dela ezagutzeko edo gauza berriak ezagutzeko, gauza berriak frogatzeko, pertsona berriak ezagutzeko grin hori. Kaixo! Aupa denoi! Kaixo! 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 Aupa baina! Kaixo! Kaixo denoi! Kaixo! Aupa! Aupa! Aupi! Twitchen edukia sortzen dugun streamerra gara, eta plataforma euskalduntzeko martxan jarri dugun proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Gaur egun 3.000 Twitch kolektiboa bezala izena dugunak, bere momentuan, duela urte bete, kanpaina bat bezala hasi zuen ibilbidea, eta kontua da, dagoela streamer bat, Nebukai duena izena, urte luzez gazteleraz streameatzen ibili dena, bera badu partner edo sozio kategoria, eta berak egin zion Twitchi plataformari eskaera bat, eta zen euskara streaming languageen barruan egotea. Hau da, euskara kategorizatua egotea. Claro, euskara kategorizatua egoteak suposatzen du euskarazko edukia topatu nahi duen edonor, baduela aukera, etiketa baten bidez edo kategoria baten bidez, euskara jarrita edo bask jarrita eduki hori topatzeko edo filtratzeko bintzat. Eta era berean, kategoria horrek euskarazko edukia ere ikustarazten du. Azkenean kategoriarik gabe, euskarazko edukia sortzen dugun Twitchlariak gaude hor, baina ezakigu non, ez? Osea, jendeak ezaki non. Eta kontua da hori ikusita, beste lagun batekin batera ekin batera solasean hasi ginela, eta pentsatu genuen zerbait egin behar genuela. Eta probestuta hori, ez, aipatutako Nebukairen eskaera, eta orduan Gamerauntxiarekin batera harremanetan jarri ginen, olako bilera bat antolatzeko, eta horrela hasi zen 3.000 Twitch ekimena forma hartzen, martxa hartzen. Ze helburua genuen lehen aipatu dudan eskaera horrek 3.000 bozketara heltzea. Ze esaten genuen gu. Bueno,
Katalanek 2009 tapiko bozkekin lortu zuten, guk 3000-arekin, osea, 3000-etara goaz, ez? Behintzat lortuko gogu. Eta, bueno, urte bete beranduago hemen jarraitzen dugu, borrokan jarraituko dugu, edukia sortzen ikuste dut hori dela garrantzitsuena. Ricardo Arregi sariketan finalistak izatea izan da nik uste dut urteko albisteetako bat, ez? Bueno, egia da, ja dagoeneko geroz eta gehiago garela zuzenekoak egiten ditugunak eta gutxinaka bada ere komunitatean ditzen dela, baina horrelako sariketa garrantzitsu batean kristonorea da eta plazerra izan da barruan gaude podcasta, Basilika podcasta eta pantaiak euskaraz ekimenarekin hori, hautagaitza edo finalistak izatea. Nik uste dut sarean egiten dugun jardunean ere euskaraz bizitzeko eta euskaraz bizi ahal izateko edo bermatzeko autua ere egin behar dugula. Kontua da, hemendikan urte batzuetara euskera sarean ez badago, sarean presentziarik ez badu euskera agian ja ez dago gure artean. Orduan uste dut badela garaia bakalean edo lantokietan edo gure lagunekin euskeraz bizitzeko autua egiten dugun bezala sarean ere autu hori egitea eta autu horretan berrestea. Euskaldun dezagun sarea! Bada asteleneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.